Debagoienan eginako saio berri honetan, gaurkoan etxeko tresnak eukiko hizpide, Bergarara etorri gara, Lakor enpresan gauz, eta eurak, esaterako kasuelak ite ditue, bestiak beste. Horren inguruan, Lakorren inguruan gehiago jakiteko eta kasuela bat zela egiten den ikusteko, goazen zauketara. Ane Foronda, egun on. Egun on. Atetik ja ikusi du Lakorren gauzela, baina jentiantzat, ez dakixenantzat behintzat, nun gauz, nun kokaketan gara eta zer da Lakor? Bueno, Lakor Bergaran jaixo zan, 1949an. Eta, bueno, hasiera baten, aluminiozko lapikuak, sartakinak eta ekoizten, hasi bazan be, poliki-poliki, hortik gutxira, material berrixak erabiliz, beste produktu batzuk be fabriketan, hasi ziren, eta gaur egun, erreferente da, etxeko tresnerixan, ez? Eta batez be, ostalaritzan. Egun adibidez, zenbat jentek egiten dau Lakorren lan, zenbat zai? Gutxi gora behera, 130 pertsonak osatzen dugu taldia, gehienak baiarakoak gare, eta ofizinak eta fabrikazioa Bergaran kokatzen die, baina almazen logistikoa 30.000 metro karratu daukona Alegria Dulantzin daukagu. Ane, esan du, lapikuak, hemen beste aldean, ikusten du bai sartainak, zuen produktu izarrenak edo nagusienak dira, honetxetik zenbat da gero kanpora esportatzen duzuna? Guretako merkatu printzipalena Espainia da, baina presentzia internazionala, handixa daukagu, fakturazioan 50% esportazioa da, eta momentu hontan, 4 kontinenteetako, 100 lurralde ezberdinetan saltzen ditugu gure produktuak. Aipatu duzu, etxeko tresneria egiten duzula, etxean, erabiltzeko, baina uste dut bi sektore ezberdinetan banaketa zaila, ezta? Bai, printzipalki bi sektore ezberdinetara. Bat, ostalaritza, hau da, edozein taberna, restaurante edo soziedade gastronomiko, eta bestia etxietara, ez? Baina biak helburu bakar batekin, ez? Sukaldarixan biharrak, asetzia. Hortarako aukera zabala eskaintzen dugu eta fabrikazioko produktuekin eta inportatutako produktuekin gutxi gora behera gaur egun 4.000 referentzi daukagu gure katalogoen. Aipatu du ze produktu gama dakotzen, baina pentsatzen dut urtetik urtera hori be, barrizketan joan beharko zaila, batez be, bezeroak biharrei erantzuteko, ezta? Hori da, merkatua ondo-ondo aztertzen dugu, bezeroen biharrak identifikatzeko eta produktu berrixak garatzeko batez be. 21. Mendian gauzen honetan, hau dana egiteko tresneixe bia, makina bia, digitalizazioa bia da, pentsatzen dut horrek be, Lakorrek horretan, eragina, igarriko dela, ezta? Digitalizazio prozesua ibilbide honetan oso garrantzitsua izan da guretako, makinen automazizaziorako, lan komertziala optimizetako eta zerbitzu iraunkorragoa eta azkarragoa eskaintzeko. Eta hemen atzian dakun tresneixe hau dana lortu ahal izateko, bezeroak adibidez ze bide dako, ze lehen bide hau? Gure negozio eredua B2B da. Salmenta prozesua bezeruekin egiten dugu, ez gara zuzenien kontsumitzaileengana, iristen. Hau da, Lakorrek ez dauko webgune bat edo saltoki propio bat kontsumitzaileengan, iristeko, ez? Guzti hori bezeruen bitartez in biou. Zorionez gure bezeruak kanal digitaletan oso ondo posizionauta dauz, eta gaur egun saltoki espezifikoetan edo edozein ferreterixetan baino, interneteko plataforma ezberdinetan be gure produktuak eskuratzeko aukera eskaintzen daue, eta hori oso garrantzitsua da, kontsumitzaileengana heltzeko eta aukera zabala edukitzeko, ez? Eta aurrera begira zeintzuk dira Lakorrek dakon asmoak edo? Haatik bat, etorkizuneko sukaldaritza nolakoa izango dan irudikatzea eta behar, horretara nola egokituko garen, da gure erronkarik azkenen, handixena, ez? Ane, ikusi du, bueno, ikusi baino ezautu du Lakor zer dan, nun dauen, zer egiten dauen, baina uste dut aukeria dakula ikusteko, zuen produktutako batzuk zela egiten dian, da ondo pentsatzen bazatzu horixe ikustea joango gara, fabrikazio hori ikustea joango gara. Noski ba, goazen. Bueno, ba, ezautu du Lakor zelakoa dan, zer egiten dauen, eta orain ikusten duzu modura fabrikako tripetara etorri gara Jose Javierrekin. Jose Javier, egun on. Egun on. Lehenengo, bueno, han ikusi dun kazuela horrek eta zela egiten dian ikusiko. Bai. Lehenengo pausoa hemen hasten da. Hori da. Gu eitzeko piezak erabiltzen dugu bi material mota. Aluminioa eta gehizenez inoxidableko materiala. Eta hemen ikusi biogu nola eitzen die, ba, lapikuak, oin ikusi biozue ostelizadako piezak nola eitzen dugun. Honek oin ikusi bioguna 40ko diametrokoa dien, eta orduan hasteko diskoa hartzen dugu eta prentxan eitzen duguna da enbutidu eta hor ematen dugun piezan formia. Bueno, Jose Javier, formia emun xau ja gure lapikuari, hurrengo pausua zein izango litzake? Hori da, hemen daukagu lehen egin dugun gorputza, piezia, eta ipini bioguna da fondua. Ipini biogu aluminiozko fondo bat, zergatik, da, bedua ondo zabaltzeko lapikua. Hortarako ze egiten dugu? Makinetan egiten duguna da aluminioa berotu, biguntzeko, eta gero golpe baten bidez egiten duguna da soldia. Orduan hor ikusten duzue dana automatizauta dau, zergatik orain dala 10 bat urte hasi ginen automatizatzen, orain daukagu ja 23 robota planta guztia. Soldau du ja, bueno, lapikoen azpiko hori, eta oin hurrengo pausua zein izango litzake, ze hemen laberinto handi bat ikusten du. Bueno, ba, oin ja, piezia ja eginda daukaguna, egin bioguna da itxura aldatu, olitze ipini bio. Hortarako, hemen zelula hontan egiten duguna da akabera. Pulidu egiten dugu, lijau egiten dugu, ikusteko ja nola geratu behar dan piezia, gero salmenta doiana. Eta hortarako sartzen dugu piezia, hemen ikusten duzue nahiko iluna dagola, gero ikusiko zue ze argitasuna daukan. Eta hor martxan jarri. Hori da. Bueno, gure lapikua txukundu du, ja emutxeo formatxoa, eta on ja hemen uste dut jartzen zakola hobaketako helduleku horrek, ezta? Bai, hor ikusten duzue, ja, piezia lijau egin dugu, ondo pulidu egin dugu, hor ondo dago, eta oin azak soldeo egin bio. Hortarako, erabiltzen dugu soldadora bat, soldadora por resistentzia esaten dana, robota kargau egiten dau eta deskargau egiten dau, eta hor ikusiko zuen. Eta gero behin ja, heldulekua jarri ja, kutxara doia, eta ja enpaketatu egiten da. Kajan sartu, itxi, eta hori ja, pale batera doia, trailerre da, eta egunero bidaltzen dugu bi trailer biltegira daukagula Alegria Dulantzi. Ostalaritzari lotutako lapikuek ikusi ditu, baina esan du Lakorrek etxe tresna bai, etxerako tresna be bai, eta hemen gabiltza ikusten, ba, lapikoak tamaina txikitxo bai, ez da? Hori da, azkenean prozesua berdina da, baina nola egiten dugu bai profesionalentzako, bai etxerako lapikuak, lehen ikusi dugu 40ko lapikuak eitzen, hemen gade eitzen 16ko lapikuak. Honek gehiago etxean erabiltzeko die, baina prozesua guztiz berdina da. Kasu honetan, diferentzia bat izango eke dala, lapikoa bea ja, baita robotizatuta dagoela. Hori da, hemen be automatizatuta daukagu, karrotik eta atzeko piezia, eta holaxe, pertsonentzako, lan ergonomikoki, kendu egin dugu lan bat oso zatarra zala. Bueno, eta eskutan dakun, pieza bitxi hau, uste dut zuek zela bakarrak hemen, inguruan behintzat, egiten duzuenak, ezta? Ba bai, holaxe da. Hau bai Espainian gu bakarrik egiten dugu, eta nik uste dut ja Europa mailan be bai isa bakarrak izango badela. Eta hau koladoria berezi izan daukana da mikrozulaketa bat egiten dugula, eta golpe bakoitzean 600 zulo egiten dugu. Eta joten jako 8 golpe. Orduan guzti da, ba hori, zortzi bide seiehun, ba isa 5000 zulo dauka holako pieza bat. Bereztasuna, zuloa 1,2 milimetrokoa dala, holaxe salda pasatzeko eta, ba, oso apreziauta dago gure txinu. Ezautu du beraz gaurkoan Lakor enpresa barrutik, zelakoa dan, zer gauza egiten dauen, lapiko bat zela egiten den be ikusi du. Orain zeueri tokatzen zatzue, etxean dago zuen tresna horreri buelta eman, eta ikustea ber Lakorren izena dauen edo ez. Zuen txanda da.